Solasaldiariekin aurretik Izaskun Landaida emakunderen zuzendariari egingo diogu elkarrizketa. Egokia da indarkeria matxistaren biktimei ematen zaien arreta. Zergatik ez dira gizon gehiago implikatzen berdintasunaren kausan? Badakizue, emakumeak izateagatik pobreagoa garela, bataz beste urtean 10.000 euro gutxiago kobratzen ditugula. Zer iruditu zaio Landaidari, Nagore Lafageren hiltzaileak 8 urteko zigorra beteta psikiatra lanak egiten egotea. Izaskun Landaida, Gabon. Gabon. Mil eskerra oso gehiagoren gonbita onartzeagatik. Sei. Urtea bukatzen ari da, balantzea egiteko momentua izaten da, balantze garratza kasu honetan. Aurten 4.500 emakumeek salatu dituzte indarkeria matxista kasuak, iaz baino 167 gehiago dira, 2017 honetako zeintzuk dira argilunak? Bueno, ba nik uste dut esan behar dela, datuak adierazten dutela, arazo larri baten aurrean gaudela, oraindik asko dugula egiteko. Emakumeen kontrako indarkeria egiturazko arazo bat da, hori kontuan hartu behar dugu, eta erroan berdintasun eza dagoela, ez? Eta berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitu behar dugula, ba, emakumeen kontrako indarkeriari gabeko gizarte bat lortzeko. Hor lan hori ez da gaubetik egunera lortzen den zerbait, eta esan bezala datuak adierazten dutena alde batetik da, ba hori, lanean jarraitu behar dugula, martxan jarri dira hainbat zerbitzu, hainbat medio, baina hori indartu beharra dago. Eta edozein kasutan azpimarratu behar da baita ere, ba, gure lana dela hori prebenitzea, ekiditea, emakumeen kontrako indarkeria, baina badakigu badatu horiek direla mendizostuaren goiko aldea, badaudela hainbat kasu izkutuan daudenak, eta gure lana dela baita ere, kasu horiek azaleratzea, ezta? Eta horrezegatik askotan, perspektibagaz begiratzen badugun gaia, jakin behar dugu duela 15 hogei urte hau arlo pribatuko arazo bat zala. Zorionez, hori aldatzea lortu dugu, ez da berez lortutako zerbait, hor mugimendu feminista, emakume elkarteak, entitate instituzioak lanean gabiz, eta ari gara aldaketa hori eman dadin. Baina argi dago, oraindik bidea dugula egiteko, eta dozein kasutan, gizarte osoaren implikazioa behar-beharrezkoa dela, behar den erantzuna eman alizateko, ez da? Datuetara joan da, 900 emakumeek dute bortxa telefonoa, 52 eskolta daukate, baina hainbat emakumeek esaten dutena da, zaintza ez dutela eurek nahi, erasotzaileak eurak izan behar direla zaintza hori edo eskolta hori dutenak. Hain zuzen ere, arratsaldean biktima horietako batek, Ziortza Linaresek, legebiltzarrean horixe eskatu du. Entzun dezagun, Ziortza Linares. Todo el mundo merece una segunda oportunidad, pero no 8, 9, no sé las que lleva. Ya, con lo cual a mí me van subiendo el riesgo. En principio era la orden de alejamiento, me dieron el bortxa, a día de hoy sigo teniendo el bortxa, pasamos por el GPS, a día de hoy sigo teniendo el GPS y además el escolta. Con lo cual, ¿qué lo siguiente? ¿Qué es? Zer da hurrengoa. Bai, berak azaldu dauen bezala, ez da berak plazaratutako kesa bakarra, ez da, beste batzuk ere horrela jakin arazi digut, ez da. Egia da, bizkar zain hori eukiteak, emakumeak oso ondo baloratzen dutela, neurri baten, euren bizitza aurrera eramateko aukera izan dalako, baina berak aipatzen dauen bezala askok esaten dute, bai hau ondo dago, ni babestua sentitzen az, baina zer gertatzen da erasotzailearekin, ez? Eta egia da, lehen aipatu dauen bezala, 15-20 urte gabizela araso ni erantzuna emoteko bide horretan, eta hasiera baten bai jarri zala edo jarri dala fokoa
emakumeengan, ez? Zelan babestu dezakegu emakumea, baina egia da horrelako ahotsak heltzen ari direla eta uste dut baztertu behar direzela bide berri batzuk, ez? Eta behintzat, ez dakit, erantzuna eman emakumeak, biktima diren emakumeak planteatzen dituzten eskaera barri hauei, ez? Bide hori jorratzea, ez dakit, aurrikusita daukazue? Adibidez, Estatu Paktua landu zanean kongresuan, han sortutako batzordean parte hartzeko aukera izan genuen, Euskadi mailan emakumeen kontrako indarkeriari ze motatako erantzuna ematen diogun, eta gure planteamentuen artean zegoen bide berri horiek aztertzea, ez dago gure eskumenen artean, baina dutenak aztertu dezatela emakumeak eta biktimak diren hauek planteatzen dituzten bide horiek, ez? Fokoa ez jarri bakarrik emakumeengan, baizik eta erasotzailea den gizonengan, ez da? Landaida andrea, atzodanik arrabotsa eragiten ari da batez ere sare sozialetan, Nagore Lafajeren hiltzailea, Jose Diego Illanes, hirugarren gradua betetzen ari da, eta klinika psikiatriko batean dago mediku lanetan. Kontutan hartuta ere, kartzela zigorraren helburua presoaren bergizarteratzea dela, hori dela helburua, emakume bat hilduen gizonak, 8 urteren ostean, bata zuria jartzea eta mediku lanetan aritzea, gizarte bezala onartu behar dugun zerbait da? Ez dakit onartu beharreko zerbaitan, nik ez dakit berak lan berezi bat egin dauen, ez dakit egin zuen horren inguruan, osnarketa sakon bat egiteko, ez dakit. Niri edozein kasutan oso gogorra injata, berizena ikustea, ez? Arlo horretan, ez? Psikiatria arloan gainera. Zigorra eta delituaren arteko beste disonantzia kasu bat etortzen zait burura, atzo irakurri genuen egunkarietan, Irunen, bere bikotekideari eraso zion gizonak, atxilotua izan ostean, ertzaintzako agentei esan ziela, berak ez zuela ezer txarrik egin, bere akats bakarra izan zela, emakumeari lepoa moztu ez izana, eta altzuen bezain laster, hori egingo zuela. Gizon honi 3 urte eta 5 hilabeteko kartzela zigorra jarri diote. Gizartearen errealitatea eta justizia eskutik lotuta doaz benetan? Ez bakarrik justiziatik datozen neurriekin aldatuko dugun egoera, ez da? Balio aldaketa behar-beharrezkoa da gure gizartean, zeren eta oraindik gizartean dozentiko baten bizi gara, eta badaude barneratuta hainbat sinismen, hainbat balore, ez da, eta horiek dira aldatu behar dugunak. Orduan, neurri zigorrak ondo daude, baina eta beharrezkoak dira, batez ere erasotzailea impunitatean ez geratzeko, ez da, baina horrekin bakarrik uste badugu konponduko dela egiturazko arazo hau, uste dut, akatz bat dela, ez? Alde batetik daude neurri horiek, baina lehen hasieran esan dut, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, arpegi desberdinak dituen arazo baten aurrean, eta zigor horietaz aparte, izugarrizko lana egiten jarraitu behar dugu, balio horien aldaketaren alde, eta berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitzeko, zeren eta ezin dugu ahaztu, emakumeen kontrako indarkeriaren erroan, berdintasun eza dagoela, eta oraindik naiz eta aitortu asko aldatu dela, ez? Aurrera pausoak egon direla. Eta gainera aitortu behar dira aurrera pauso horiek, ez dira bere sortutako zerbait, baizik eta atzetik, hori mugimendu feminista, emakume elkarteak, hainbat entitate instituzio, atzetik ibili direla, honen beharra maiganean jartzen eta gure gizartearen sensibilizazio eta konsientziazio gero eta handiagoa izaten izugarrizko lana egiten, ez? Baina oraindik bidea dugu egiteko eta batez ere arlo horretan, ez?
Indarkeria matxistari aurre egiteko tresna, baliogarri modura ipatzen duzu behin eta berriz erakundek salaketa. Sanferminetako talde bortxaketaren epaiketaren arira kontutan izan da biktimak zer nolako epaiketa paraleloa izan duen, bai mediatikoa eta bai soziala, agian biktimek pentsa dezakete, ez da, kalbari honek ez du merezi. Bai, batez ere hori zen egiten genuen hausnarketa, ez da. Guk uste dugu emakumeen ahotza entzun behar dela eta sinesgarritasuna eman, ez da? Alde batetik, rebiktimizazio hori ekiditeko, baina beste batetik ikusten genuena zen hor inguruan sortutako mugimendu guztiekin, eta batez ere edabide batzuekin edo batzuen aldetik emandako, notiziari emandako tratamenduarekin, zer nolako eragina zuen horrek beste biktimengan, ez da? Biktimak diren beste emakume batzuengan, oraindik agian pausua eman ez dutenak, eta ikusita salatzen dauen emakume baten aurrean horrelako erantzuna jasotzen dutela, esaten genuen, eta biktima den emakume bat zer pentsatuko du horrelako tratamendua euki ostean, ez da? Horrezegatik uste genuen, eta komentatu eta esan genuen, erantzunkizunez jolastu edo jokatu behar dugula arlo desberdinetatik, ez da? Edabideen inguruan aipatu duzu zertxo bait, izan ere, edabideon erantzunkizuna indarkeria matxistaren aferari aurre egiteko oso garrantzitsua da. Oroar nola baloratuko zenuke, edabideok egindako lana? Kasu honekiko. Bai, kasu honetik, konkretu honetan. Sanferminetako talde bortxaketari dagokionez. Nik uste dut adierazten dela oraindik badagoela zer egiterik, ez da? Adibidez, hemen gure autonomia erkidegoan bagaude edabirekin eta publizitate agentziekin lan bat egiten. Hasierako lan batean adostu genuen kode deontologiko bat, eta hor, aipatzen dira, zelan mota hauetako notiziak landu behar direzen, eta bar, eta hori da non edo guztion adostasunarekin egin zan, eta nik uste dut behar beharrezkoak direla horrelako prozesuak, non edabidetan dauden profesionalek, hausnarketa bat egiten duten gaiari buruz, non dituzten zailtasunak ere maiganean jarri, eta horretarako uste dut formakuntzak tresnak ematen dituela lana alden eta hobeto egiteko, ez da? Eta zer esango zenuke une honetan asko dugula egiteko, edo minimo batzuk betetzen direla? Nik uste dut, beste arlo batzuetan bezala, badagoela oraindik bidea egiteko. Uste dut edabide guztiak ez daudela maila berean, badaudela edabide batzuk apustu eta konpromiso sendo bat egin dutela berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka, eta zentzu horretan profesionalek izugarrizko lanketa bat egin dute formakuntzaren alde eta bar, baina beste batzuetan agian hau ez da hain garrantzitsutat hartu, eta horrezegatik uste dugu eurekin lan egitea, formakuntza egiteko aukera ematea, eta eurekin batera soluzioak planteatu ez da gai hauen aurrean, benetan beharrezkoa eta garrantzitsua dela, eta nahi dugun eraldaketa lortzeko agian bide eraginkorrena. Behin eta berriz aipatzen ari zara, bidea luzea da eta asko dago egiteko. Orain egun batzuk emakumeen ganako indarkeriaren kontrako eguna izan da, eta manifestazio horietan oso gizon gutxi ikusten ditugu oraindik ere. Agian da, ez dakite, hausnarketa moduko bada, saltzen dugulako berdintasuna zoragarria balitz bezala, eta kontua da, berdintasunarekin gizonek privilegio asko eta asko galduko lituzketela, eta agian hortaz ohartzen dira. Nik esango nuke, adibidez, azaroaren 25ean egindako manifestazioan egon nintzen Bilbon, mugimendu feministak deitutakoan, eta benetan nik mutiko gazte asko eta gizon asko ikusi nituen.
Egia da oraindik inplikazio gehiago behar dugula eta gizarte osoaren aldetik, baina bereziki gizonen partetik, ez da. Eta, bueno, maskulinitate edo indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertu, proposamen berriak egin, gizonen artean emoten den korporatibismo hori ba apurtzen, ausartzen direnak ere badaude, baina oraindik uste dut eta bereziki euren aldetik ba inplikazio eta konpromiso gehiago eskatu behar dela, ez? Erantzunkizuna ba garai baten ematen zuen emakumengan jartzen genuela, eurek bueno, ba izan behar zirela gai honi aurre egin behar zutenak edo, eta nik uste dut gai honetan konkretuki ba gizonen inplikazioa behar beharrezkoa dela, eta batez ere gizarte guztiak ulertu dezagun ba berdintasunaren alde egitea apostu estrategiko bat dela, eta gizarte osoaren onerako izango dela. Hori da askotan ulertzen ez duguna edo ez dakit ondo azaltzen ez dugun, ez? Eta bai, gertatzen dela askotan berdintasunarekin zerikusia daukien gaiak planteatzen direnean, ba emakumeak direla nagusi eta gizonak agian ez zain beste, ez? Eta hori ulertarazteko jakinekoa da Emakunde Emakumearen Euskal Institutua dela, baina badaukazue nolabaiteko ba esfortzu pedagogikorik aurre ikusita gizonei dagokienez? Bai, badago programa bat gizonduz izenekoa, eta batez ere helburua da gizonen artean ba berdintasunaren inguruko informazioa zabaltzea, barneratu dezaten eta ba aldaketarako eragile bihurtu daitezen, ez? Eta bueno, ba hor badaude hainbat gizon, ba urtean zehar formakuntza hori jasotzen dutenak, eta bueno, ba askok ere ezagutuko duzu, ez, ba herri desberdinetan sortu direzen ba gizonen mugimenduak berdintasunaren alde. Orduan, bueno, esan dudan bezala, uste dut berdintasuna lortzea dan hori dagokigula eta hori da barneratu behar duguna, eta bueno, ba batez ere edo gizonen inplikazioa ere behar beharrezkoa da. Aipatu duzu Bilboko azararen 25eko manifestazio horretan gazte asko ikusi zenituela, baina estatistiken arabera, 4 gaztetik batek normala ikusten du indarkeria matxista bikotearen barruan, eta politizatuta dagoen gai bat dela diote eta exageratu egiten dena. Zein da Emakunderen diagnostikoa gaztei dagokienez? Bueno, ba nik uste dut argi da garbi esan behar dela gazteen artean ba dibertsitate handia dagoela. Ezin dugu esan ba hori, gazteek atzera doazela orokorrean edo. Duela gutxi Mari Luz Estebanek eta Euskal Unibertsitateko ikerlari talde batekin ba aurkeztu zuen ikerketa bat, eta hor esaten zuen alde batetik badaudela gazte batzuk ba berdintasunaren aldekoak eta eredu berriak proposatzen ari direnak, beste batzuk ba ez dutenak ikusten ba berdintasunaren beharra, naiz eta gero oso azkar identifikatu adibidez berdintasun eza ba lan munduan sartzerakoan edo amatasuna dela eta edo kristaleko esango dut sabaia ondo identifikatzen zutenak, baina hasieratik edo hasieran ba bueno ba ez zuten ikusten hain argi berdintasunaren alde lan egin behar zanik, eta gero bai zeunden beste batzuk ba hoiek ba jasotako bueno mezuengatik eta abar bueno ba normaltzat hartzen zituztenak bueno hainbat jarrera ba baztertu gure dugusenak, ez? Edozein kasutan nik uste dut gazteak ba islatzen dutela gu bizi garen gizarte honetan ematen diren jarrera eta pentsa molde asko, ez da? Eta horrezegatik uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dugula, batez ere euren sozializazioan zer ikusia daukien arlo desberdinek. Eta hausnarketa sakon hori, ba ze motatako mezuak luzatzen ari garen inguruan, ez da? Azkenean, esan dudan bezala, eurek eraikitzen ari dira, eta gu guztiok,
helduo garenak, pagabiz hainbat mezu luzatzen, askotan egia da nahi gabe, baina berdintasunaren aldekoak ez direnak eta horiek barneratzen ari dira, eta horrela berdintasun eza garatzen doa, ezta? Horrezegatik esaten genuen, berdintasun eza ez dala bere sortzen, egin egiten dugula egunero, gure jarrerekin, gure erabakiekin, luzatzen ditugun mezuekin, eta horiek oso garrantzitsuak dira, ze eure jasotzen ari dira. Eta etorkizun hori eraikitzeko, zer nolako baliabideak ditu Emakundek? Eta torren urterako, zer nolako diru poltsa aurrekontua duzu aurreikusita? Bueno, badira 5 milioi eta 700.000 euro, gutxi gora bera. Eta, bueno, diru horrekin, ba, hainbat programa aurrera eramaten dugu, ez? Adibidez, bueno, ba, gazteak aipatu duzuz, hor dugu alde batetik lehen hezkuntzan, eta berdintasunaren inguruko gaiak lantzeko nahiko programa garatzen ari gara, hainbat ikastetxeekin. Batez ere, neska mutilek barneratu dezaten, harremanak berdintasunean, askatasunean, autonomian oinarrituta egon behar direla, gero beldur barik programa ere badugu martxan, bigarren hezkuntzan lantzen ari garena, duela gutxi, pasadan zapatuan, programa horretan hainbat gai lantzen dira, webgune bat dugu, hilabetero gai bat maiganean jartzen da, gaztek euren artean hausnartzeko, eta hor badago beldur barik lehiaketa, eta hor ikusten da, zelan gaztekin lan egiten danean emaitzak lortzen dira. Zein beharrezkoa den gazteekin gai hauei buruz berba egitea eta hausnartzea eta aukerak ematea euren artean gai hauei hausnarketa bat egiteko eta alde batetik programaren bidez alde batetik neskekin lantzen dugu edo tresnak ematen dizkigu alduntzea landu alizateko eta mutilekin bestalde batetik lantzen dugu indarren dauden maskulinitate eredu horiek albo batera usteko proposamen berriekin, aldaketarako eragile bihurtu daitezen. Gauza horiek lantzea eta batez ere gazteekin behar-beharrezkoa da eta tokiak sortu behar dira, posible egin alizateko, ez da. Baliabideak garrantzitsuak dira, berdintasunaren bide horretan aurrera egiteko. 2012-tik 2013-ra Emakundek aurrekontuaren 20%-a galdu zuen. Berreskuratu da 2012-ko maila? Bai, bai. Osa, gure aurrekontuak ez zuen beragin gertatu zana zen aurrekoan zuzendaritza bat egon zala, gero horrek suposatu zuela legealdi berrian zerbitzua beste erabatera antolatzea, guk Emakunderen barruan antolatu genduen arlo berri bat, Emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko arlo berri bat, aurretik ez zegoena, eta ez dugu, osea, aurrekontu berdina dugu, krisi urte hauetan ez du bera egin, eta adibidez emakumei edo biktima diren emakumei ematen jakiesan diru laguntzak, horiek gora egin dute urtero, eta gure helburua hori da. Lan arloari begiratuta, 2005-eko berdintasunaren euskal lege horrek lortu zuen sektore publikoan genero perspektiba hori kontutan hartzea, kontratazioei dagokienez, eta bar, baina enpresa pribatuan ez da hori lortu. Ezin da nola baite behartu sektore pribatua neurriak arditzan? Bueno, zuk aipatu duzun bezala aldaketak batez ere lortu dira arlo publikoan. Eta hori ikusten da, bazelan, gero eta emakume gehiago daude. Baina egia da, arlo pribatuan gauzak astiroago doazela. Alde batetik, gure eskumenetik kanpo dagoen arlo bat da, eta horrek ere limitazio batzuk suposatzen ditu, baina edozein kasutan lan bat egiten ari gara, hainbat enpresekin,
alde batetik, hainbat gida, metodologia proposatzen ari gara, berdintasunerako planak egiteko, laguntza ematen, diru laguntzak ematen, gu indarra jartzen ari gara, zedakizuenez, 250 langile baino gehiago dituzten enpresetan behartuta daude berdintasun planak egitera, baina gure kasuan indarra jartzen ari gara enpresa txikiengan, eta gure diru laguntzak eurei zuzenduta daude, gainera kontuan izan da, gure autonomia erkidegoan gehienak enpresa txikiak direla. Eta badaude enpresak bide hau jorratzen ari direnak, eta ikusten eta adierazten ari dira, behin hasita ibilbide honetan, emaitzak onak direla. Enpresa asko dira, gutxi? Begira, adibidez badago ziurtagiri bat ematen duguna, berdintasunean ibilbide bat jada duten enpresei, ez da. Eta badira, 91 momentuz ziurtagiri hori daukienak, baina horretaz aparte badaude beste batzuk, berdintasun planak egin daudienak, horrek suposatzen du, aurretik diagnosi bat egiten duzula, indartu behar direzen esparruak identifikatu, eta helburu horiek lortzeko plan bat martxan jarri, ez? Baina badirudi helburu horiek oso urruti daudela, oraindik izan ere, bai. Zuen emakunderen datuak kontsultatuz gero, enpresa handien administrazio kontseiluetan, emakumeen kopuruak benetan urriak dira, Caja Laboralen 110%, Gamesan 118%, BBV-an 121%, Kutxabanken 122%. Bai, hor Europa mailan ere, helburu hori jarri zen, emakume gehiago egotea zuzendaritza kontseiluetan, eta erabakiak hartzen diren toki horietan, enpresa pribatuetan, batez ere, eta derrigortasun bat ez zegoenez, helburu hori hor finkatuta geratu da, baina ez dira lortu nahi ziren emaitzak, ez da. Derrigortasuna dagoen herrialde horietan, lortu dela aldaketa bat, ez da. Eta hemen ere, nahiz eta esan dudan bezala, hau gure eskumenetik kanpo geratu, horrelako erabakiak hartu beharko dira, ze ikusten da, nahiz eta helburua jarrita, gero ez badagoen derrigortasun bat, azkenean ez dela betetzen. Eta derrigortasun hori ezartzeko, urratsak proposatuko dituzue, ez? Hori ez da zuen bidea? Gure eskumenetik kanpo geratzen da. Bai, baina ez dakit nolabaiteko proposamen bat. Bai, edozein kasutan, baina nahiz eta legebiltzarrean egin, ez da gure estatu mailan erabaki beharreko zerbait da. Hori esan gure dut. Eta askotan, bai komentatu dana da hori ez da. Horrelako helburuak planteatzen direnean, batez ere arlo pribatuan, eta atzetik derrigortasun bat ez dagoenean, ikusi da, adibidez esan dizudan bezala, Europa mailan ja duela urte batzuk planteatu zen helburu hori lortu beharra, baina derrigorrezkoa zenez, bazkenean hor geratu da. Orduan horrek adierazten dauena da, planteatu behar dela derrigortasun bat, helburu horiek lortzeko, ze bestela berez ez da lortuko, ez da. Landaida Anderea, Martxelo Otamendi, Berria Egunkariko zuzendariak galdera prestatu du zuretzat. Entzun dezagun. Gabon, Landaida Anderea. Hondarribiko eta Irungo alardetan esan da, azken aldi honetan kronifikazio arriskua daula edo kronifikatuta daudela ja handagoen emakumearen egoera, emakumeak ezin parte hartu berdintasunean. Aitortuta, zure presentziak emakumeen eskakizun horri eta eskubide horri ematen dion babesa. Ez zaizu iruditzen badela garaia Jaurlaritzaren mailak eta horretan goragoko kargu batzuk joateko baita ere emakumei babesa ematea, zaudarako sailburuak edo lehendakaria bera. Esaten da askotan
kronifikatuta dola hori, eta irupen aukat, emakunderen presentzia ere kronifikatuta dola, erakunde publikoi da okien aldetik. Guzti hori, respetuarekin, eta lehen esan dudan bezala, zure presentziak emakumen eskaerari ematen dion babesa aitortuta. Baina uste dut, kronifikazio hori saihesteko ona litzatekeela esekintzi maila igotzea, eta emakumeen babesera, babesen joateko baita ere, lehen esan duen bezala, edo sailburu batzuk, edo lehendakaria bera. Eskerrik asko eta gabon. Hortxe Otamendiren galdera. Bueno, guk berak esan dauen bezala, alarde parekideen aldeko emakumeak horrela eskatuta, urtero goaz alardetara, Irungo eta Hondarribiko alardetara, eta gure esku dagoen guztia egiten, ez? Kontuan hartu behar da, berak esan dauen bezala ez dakit kronifikatuta, baina urte asko horre maiganean dagoen arazo bat dala, ez da. Eta nik benetan uste dut tradizioak testu inguru konkreto batean sortzen direla, baina aldatzen joan behar direla garai berrietara egokitzeko. Eta aldatze horrek ez duela suposatzen emakumeen kontra edo tradizioen kontra joatea, baizik eta eskubide berberak ematea emakume eta gizonei. Eta bide horretatik joan behar garela, baina puntu horretara heltzeko, nik uste dut elkarrizketarako bideak ireki behar direla. Eta batez ere herrietan. Instituzioak bagoaz, babesa ematen, eta jarraituko dugu joaten, baina nik batez ere, uste dut, inplikazioa behar dela herrietan. Eta herrietan da, non ireki behar diren elkarrizketarako bideak eta prozesuak. Baina elkarrizketa zintxoa egin alizateko, ez da? Eta ikusi da, agian ez dakit estrategia berriak bilatu beharko direla, honi behar den erantzuna eman alizateko. Baina bai uste dudala elkarrizketa hori beharrezkoa dela. Soldaten arrakalari buruz, hitz egin dezagun zertxobait, estatukoaren gainetik dago Euskadin, Ineren arabera, emakume gizonek baino 7.500 euro gutxiago irabazten dituzte urtero, Eustaten arabera 10.000 gutxiago, hori da zerbitzuen sektorea oso feminizatuta dagoelako, eta emakumeek hartzen dituztelako familian dauden zantza lan horiek euren kargu, eta hortaz, lanaldi murriztuak edo partzialak hartzen dituzte. Hori da, emakumearen patua? Horrela konformatu behar da? Ez da horrela konformatu behar, baina hori da errealitate bat. Errealitatea da, gure gizarte honetan, zaintza lanak neurri handi baten emakumeen esku daudela. Eta horrek izugarrizko sama, suposatzen dauela, emakumea lan merkatuan sartzeko, bertan garatzeko, eta edo promozionatzeko. Zuk aipatu duzun bezala, kontratu bat edo lanean asterakoan, askok zatikako kontratuak edo lanak aukeratzen dituztela, lan hauek uztartu alizateko, ez da? Bai zaintza lanak edo profesionala, ez, lana. Eta hori hor dago, osea, hori da arazo horren oinarrean dagoen gai botoloena, ez da? Eta hori argi auki behar dugu, ez? Ez badiogun erantzun egoki bat ematen zaintzaren arazoari edo zaintzaren inguruan dagoen dauden behar guztiei, bazkenean emakumeak dira kaltetuak. Eta ez bakarrik zatikako soldatetan, baizik eta kontratu barik lan egiten daudien gehienak emakumeak dira, gero horrek eragina du, jasoko duten kotizazioetan, pensioetan, eta bar, ozeak, izugarrizko garrantzia du, eta horrezagatik, planteatzen dugu, edo behar-beharrezko direla zaintza lanek era horrekatuan banatu alizatea emakume eta gizonen artean. Egia da aldaketak
ba, pixkanaka, bizkanaka ematen ari direla, baina oraindik egiten diren ikerketak, bai zifra txostenak eta bar, badierazten dutela, ez dala ba, pausu nabarmen bat eman, oraindik zaintza lanak batez ere emakumen esku daude, eta hor, ba, bultzada bat eman behar da, beste horri, ba, erantzun egoki bat emateko, ez da? Eta errealitatea da, emakume gutxiago irabazten dutela, eta pobreagoak direla, zalantzari gabe. Klar. Hori ikusten da, esate baterako, oinarrizko diru sarrerak bermatzeko errentari dagokionez, hartzaileen 147 emakumezkoak dira. Uh-huh. Bai, bai, horre argi dago pobreziaren feminizazioa errealitate bat dela, eta emakumen autonomia ekonomikoaren alde lan egitea behar beharrezkoa dela, ez? Eta aipatutako arazo guzti horiek, ba, kontratu murriztuak edo zatikako kontratu hoiena eta abar ba eragina dutela emakumeen bizitza laboralean, ez? Eta bueno, ba horren inguruan ere hainbat lan egiten dira eta batez ere enpresekin egiten dugun lan hori hori zuzentzera ere bideratuta dago, ez? Zeren eta enpresa horiek egiten duten diagnosi horietan, ba, identifikatzen dira, ba, bretxa horiek, eta planteatzen dira, bueno, ba, neurriak hori konpontzeko, ez? Eta, bueno, badakigu, badugula oraindik lan egiteko, baina, bueno, ba, enpresa batzuetan, non konpromiso sendo bat hartu daudie gaia, zuzentzeko, bueno, ba, apurke badoaz gauzak aldatzen eta gainera frogatu dala, ez dala bakarrik ona emakumeentzako, baizik eta langile guztientzako eta enpresak ere, bueno, ba, produkzioaren aldetik edo ganantzien aldetik, bueno, ba datu hobeagoak dituzela, ez da? Landaida Anderea, ba, konklusioa da, bidea oso luzea dela, asko dagoela egiteko, eta oso mantxo guazela, ez da? Ba.